Datorren ekainean La Pamplonesa Udal Musika Bandaren mendeurrena ospatzeko Iruñan egingo da musika banden nazioarteko jaialdia. Honen aurkezpena egin dute gaur Kondestable jauregian. Etxe bizitzen zahar berritzea 47 hasi da 2018ko lehen 10 hilabetetan. Lan hau aitortzeko Eskubide Sozialetako Departamentuak Bizi Berri Navarra Rehabilita Sariak deitu ditu eta dagoeneko zahar berritze babestuko 7 jarduketa finalista ditu. Kantu gaztea beste behin protagonista izango da Nafarroaren eguneko kontzertu nagusian. Nafarroko Orkestra Sinfonikoa, Goi Mailako Musika Konserbatorioko Orkestra eta Iruñako Ganbara Abesbatzak emanaldi eskainiko dute. Nafarroko ospitale eguneak jada teknika berria erabiltzen du bihotzeko balbula jartzeko ebakuntza kirurgikorik gabe. Prozedura berritzaile hau aurrera eramateko aurrez ezarritako protesi mitralean disfuntzio larriarekin diagnostikatua izan den 80 urtetik gorako gaixo bati zain femoralean puntzio bat egin zaio. Sanferminetako talde bortxaketaren epaia hilabete barru ezagutaraziko dute. La Pamplonesa Udal Musika Bandaren urteurrenaren karietara zenbait ospakizune egingo dira datorren urtean. Hoietako bat IFOB edo Nazioarteko Musika Banden jaialdia da. Non datorren ekainean Iruña aukeratu dute eszenatoki. Maila handiko jaialdi honen berri eman dute gaur Kondestablen prentsaurrekoan. Joseba Siron, Iruñako alkatea, Maider Beloki Kultura eta Hezkuntza Zinegotzi ordezkaria, Vicente Gea, La Pamplonesako zuzendaria, Jose Andrés Palacios koordinatzailea eta Luis San Martín musika aditu eta La Pamplonesako kideak bertaratu dira. Nazioarteko musika banden jaialdiak 5 egunetako proposamen biltzen ditu. Artista profesionalak, erdi profesionalak, bertakoak, estatukoak eta nazioartekoak egonen dira. 1918ko Sanferminetan izan zen musika banden jaialdia gogoan izanik antolatuko dira zenbait ekimen. Noski oraingoan jaialdi zabalagoa eta oihartzun handiagokoa izanen da. Izan ere data hori garrantzitsua da La Pamplonesarendako. Jaialdi hori ospatu eta hurrengo urtean taldea formalki sortu baitzen. IFOB nazioarteko banden jaialdia zerbait berezia izanen da, La Pamplonesak izan dezaken zorion jai handiena. Eszenatoki ezberdin erabiliko dira Iruñako ikusentzun areto nagusienak. Eskaintza zabala publiko osorako musika, baita espezializatuendako ere. Kontzertuaz aparte beste aktibitate hitzaldi edo masterclass ere izanen dira. Eskubide Sozialetako lehendakari orde Mikel Laparrak, Eskubide Sozialetako etxe bizitza zerbitzuko zuzendari Javier Etaiok eta etxe bizitzak eta eraikinak zahar berritzeko Iruñerriko bulegoaren arduradun Federico Rosasek etxe bizitzen zahar berritze babestuak 2018an izandako bilakaera azaldu dute. Eta horrez gain, Nasobinsa sozietate publikoarekin eta Nafarroko zahar berritze bulegoekin batera antolatutako Bizi Berri Navarra Rehabilita Sariak aurkeztu dituzte. Foru komunitatean egindako zahar berritzerik onenak saritu eta etxe bizitzen hobekuntza ahalbidetzen duten sustatzaile, arkitekto eta teknikarien lana eta ahalegina aldarrikatzea da ekimen honen helburu nagusia. Hauexek dira sarietara aurkeztutako zahar berritze lanak. Iruña Lezkairu, Soto de Lezkairu etxaldeko jabe komunitaten 11 eraikinek osaturikoa. Iruña Carmen, Iruñako Alde Zaharreko Carmen kaleko 12. zenbakiko jabeena. Monteagudo, Maria Planillo Cardenal etxe jabearena. Gares, Juan Ayerra Larraioz eta Ana Lucia Manero Ustarroz jabena. Muskiz Imozko udalarena, Garde Beatriz Anau Fuertes jabearena eta Tafaia Virginia Mujika Tapiz titulararena. Proiektu hauek etxe bizitza edo eraikin batean egindako zahar berritzearen aurreko eta ondoko egoerak bistaratzen dituzte. Erreforma horrek hiri ingurunean naiz etxe bizitzaren jabe edo erabiltzailearen gainean izandako eraginaz gain. Lan hauek halaber, eraikuntzak mantentzen laguntzeagatik, egikaritzearen kalitateagatik, ingurumenarekin arduratsua den arkitektura implementatzeagatik eta lehenengo eraikinak egungo beharretara egokitu eta konserbatzeagatik nabarmendu dira.
Bizi berri Navarra Rehabilita Sariak Nafarroko gobernuak bultzaturiko berpiztu zure lehen etxe bizitzarekin izan zenueneko ilusioa kanpainari atxikita sortu dira. Etxe bizitzak naiz eraikinak zahar berritzeko eskatzen den laguntza tekniko eta ekonomiko ezagutzera emateko xedez. Izan ere laguntza hori aurrekontu babesgarriaren 60%koa ere izan daiteke zenbait kasutan. 2 asteko iraupena izango duen publizitate kanpaina honetan iragarkiak sartuko dira irratian eta prentsa idatzian. Eta bideo bat sare sozialetan euskaraz eta gaztelaniaz. Kanpainaren guztizko kostua 27.989 eurokoa da. Sariak emateko ekitaldia azaroaren 22an izanen da ostegunez 7 hasita Zibikan entzunaretoan, eta bertan emango da ezagutzera irabazlearen izena. 10 hilabete hauetan 4.653 etxe bizitza zahar berritzeko lanak hasi dira. Hots, 2017ko epealdi berean baino 130 gehiago, eta Nafarroko etxe bizitza eskubideari buruzko foru lege aldatu eta zahar berritzeko laguntzen erreforma onartu zen 2016 urtean baino 157 gehiago. Izapidetatutako espedientek 54 milioi eurotik gorako inbertsioa suposatu dute 2018an, 2016an baino 127 handiago. Zenbateko horrek eragin zuzena du enpleguaren sorkuntzan, izan ere, zahar berritzean inbertituriko milioi bakoitzeko 56 lanpostu sortu ohi direla kalkulatuz gero. 54 milioi euroko inbertsio horrek 3.000 lanpostu baino gehiago sorraraziko lituzke. Zahar berritutako etxe bizitzen hazkundeak emandako diru laguntzen hazkundea ere ekarri du. Horrela, tramitaturiko 1.180 espedienten titularren artean, 18.889.426 euro banatuko dira. 2016an baino 128 gehiago. Zahar berritze lanetarako diru laguntza deialdia urte osoan zabali dago eta lehia konkurrentziari gabeko prozedura izanik ez dago espedienten artean banatu beharreko zenbateko finkorik. Baldintza guztiak betez eskaturiko diru laguntza guztiak ematen dira. Espainian parekorik ez duen prozedura honek asko arindu du espedienten tramitazioa. Komunikazioko eta erakundekiko harremanetako zuzendari nagusia Pello Pellejerok, Baluarte Fundazioaren zuzendari kudeatzaile Felix Palomerok eta Iruñeko Ganbara Abesbatzaren zuzendaria David Galvezek Nafarroaren eguneko kontzertu nagusiaren programa aurkeztu zuten asteartean. Musika ekitaldian lehenbiziko aldiz batera arituko dira Nafarroko Orkestra Sinfonikoa, Goi Mailako Musika Kontserbatorioko Orkestra eta Iruñeko Ganbara Abesbatza, Vianako Printziaren 2018ko saria. Kontzertuan Manuel Hernández Silbak zuzenduko du eta Manuel Eskauriazak tuba jotzaile bakarlariak parte hartuko du. Sarrerak ohiko moduan eros daitezke 6 eta 12 euroren truke. Gaur bertan jarri dira salgai. Kontzertu abenduaren 3an izango da, 7 eta aurkezpenean Pellejerok ondorengoa nabarmendu du. Nafarroko gobernuak proposamen honen bitartez balioa eman nahi dio Nafarroko talentu gazteari. Nafarroko Orkestra Sinfonikoa horren eskura jarriz eta agertoki hontan eta formatu honekin estrenatzeko aukera emanez. Iazko ideiarekin aurrera jarraitze aldera oso ondo atera zen eta. Sarrerak Baluarteko ikuskizunetarako erabiltzen diren ohiko bidetatik eros daitezke 6 eta 12 euroko prezio merken truke. Nafarroaren eguneko kontzertuan askotariko programa eskainiko da 2 zatitan banatua. Hasiera emateko Nafarroko ereserkia joko dute eta ondoren David Galvezek Nafarroko Fernando Rematxa konpositorearen 7 canciones vascas leiorik leio obraren gainean egindako moldaketa emango dute. Jarraian, Tirana de Tripili joko dute. Korellako Blas de la Sernaren tonadilla, Fernando Rematxaren eta David Galvezen moldaketaren arabera. 2 obrak Iruñako Ganbara Abesbatzak abestuko ditu. Kontzertuaren 2. zatia Re menorreko 5. sinfoniarekin irekiko da. Pieza oparoa emozio eta sentimentu aldetik 50 minutuko iraupenean.
Programari dagokionean, Felix Palomerok azpimarratu du Nafarroko Orkestra Sinfonikoak garrantzia ematen diola kontzertuari eta zuzendari lanetan zuzendari titularra Manuel Hernández Silva jarriko dutela. Halaber, Palomerok nabarmendu nahi izan du Orkestra Sinfonikoak eta Baluartek Nafarroko musika munduko talentu emergenteari ematen dion aukera formatu profesionaleko programan interpretari gazteak sartuta. Edizionetan Manuel Eskauriaza nabarmendu behar da, Nafarroko 23 urteko trompa jotzailea, jada ibilbide zabala duena. Bakarlari moduan parte hartu du jaialdi eta kontzertu ezberdinetan. Era berean, Iruñako Ganbara Abesbatzako zuzendaria den David Galvezek esan du taldeari ilusio handia egiten diola Nafarroan urteko musika ekitaldietariko baten parte hartzeak. Abesbatzak Bianako Printzia 2018ko saria jaso du eta Galvezek adierazi du saria jasotzeko Herriberrin eskainitako errepertorioa errepikatuko dutela. Nafarroaren egunaren inguruan antolatutako gainerako musika jarduerak azaroaren 18an hasiko dira 6tan Nafarroko joten lehiaketarekin. Nafarroko Foru Komunitatea saria, Tuterako Gaztanbide antzokian, azaroaren 25an berriz, ordu batak laurden gutxitan kontzertu eskainiko da Leiren. Emanaldi gehienak abenduaren 3an bertan izango dira. 12an Nazioen Jaialdia hasiko da Nafarroan beste herrialdetako elkarten talde artistikoen eskutik Gaiarre antzokian. Horrez gain jada tradizionala izanik Nafarroako 95 lekutan beste hainbat kontzertu emango dituzte Foru Komunitateko abesbatzek eta musika bandek aldi berean eta sarrera debalde izango da. Nafarroko Ospital gunearen Nafarroko bihotzaren gune klinikoko hemodinamika eta kardiologia interbentzionista atalak teknikoki oso konplexua den prozedura berritzaile bat eraman du aurrera. Alegia, zain femoralean puntzio bat egitearen bidez aorta balbula bat posizio mitralean jartzea ebakuntza kirurgikori gabe. Foru erkidegoan prozedura hori egiten den lehenbiziko aldia da. Prozedura hori duela gutxi eraman dute aurrera. Aurrez, bihotz kirurgia izan duen eta ezarritako protesian disfuntzio larriarekin diagnostikatu izan den 80 urtetik gorako gaixo batekin. Azalean zehar jarri diote balbula, anestesia orokorrarekin. Nafarroko Ospital gunearen hemodinamikako gelan, Nafarroko bihotzaren gune klinikoko bihotz kirurgiaren eta irudiaren atalen laguntzarekin. Lorpen hori Nafarroko bihotzaren gune klinikoko talde lanari zor zaio. Arlo ezberdinetako espezialistak biltzen dituenak. Heart-Team bihotzaren gaixotasun balbulerretan adituak, kardiologo klinikoak, kardiologo interbentzionistak, bihotzeko zirujanoak eta bihotzeko irudian eta zainketa akutu kardiologikoetan espezialistak. Prozesuak apenas iraun ditu 80 minutu eta gaixoari 72 ordura alta eman diote, emaitza hobeezinekin. Valeriano Ruiz kirurgialariak espezialista taldearen buruak esandakoaren ildotik konplexutasun handiko teknika berri honekin ohiko ebakuntza batek dituen arriskuak ekiditen dira eta gaixoa azkarrago sendatzen da. Beraz aurrerapen garrantzitsu bada balbula mitralen disfuntzioak tratatzerakoan. 80 urtetik gorako gaixoak direnean bereziki makal egon daitezkelako edo beste arazo batzuk eduki ditzaketelako. Orain arte bihotzeko kirurgiarekin konpondu ohi zirenak. Azken hilabetetan 15 kasu tratatu dituzte ozta Espainia osoan. 9 urteko espetxe zigorrera kondenatu zituzten 5 gizon Sanferminetan emakume bati abusuak eragitea egotzita. Ebazpen hori eman zuten 2018ko ekainan eta helegitea jarri zuten salaketa jarritako aldeak, Iruñako udalak, herri akusazio gisara eta baita 5 gizonen artetik 4 defentsak ere. Gaur bilduko da Nafarroko Justizia Auzitegiko penaleko sala eta eztabaida zein epaiari aurkeztutako helegiteak aztertuko dituzte. Nafarroko gobernuak eta Iruñako udalak herri akusazio gisara jarritako helegiteetan eskatu dutena da abusutzat hartu ordez 2016ko Sanferminetan gertatu zena bortxaketataz hartzea, eraso sexualtzat alegia. Beste aldean, leudeke gizonen defentsak eskatzen duena absoluzio haurentzat.
2018ko ekainean ezagututako epai baten bidez 6.000 euroko fiantza ordainduta kalera irten ziren abusuak egiteagatik epaitu zituzten 5 gizonak epai irmoa ebazten den bitartean. Astelehen, asteazken eta ostiraletan aurkeztu behar dute auzitegian. Debekatuta dute 5ek Madrilgo erkidegoan sartzea, biktimarekin komunikazio izatea, pasaportea izatea edota Espainiatik alde egitea. Behin-behineko askatasunean utzi zituen auzitegiak ez zuelako ihes egiteko arriskurik sumatzen akusatuengan, eta nabarmen jaitsi zitzaielako zigorra. Eskatzen zenetik eman zen zigorrera alde handia zegoela uste du auzitegiak. 5 akusatuetatik bat espetxean da, Angel Boza, izan ere, abuztuan Sevillako denda batean lapurreta egiteagatik sartu dute espetxean. Datorren ekainean La Pamplonesa udal musika bandaren mendeurrena ospatzeko Iruñan egingo da musika banden nazioarteko jaialdia. Honen aurkezpena egin dute gaur Kondestable jauregian. Etxe bizitzen zahar berritzea 47 hasi da 2018ko lehen 10 hilabetetan. Lan hau aitortzeko Eskubide Sozialetako departamentuak Bizi Berri Navarra Rehabilita sariak deitu ditu eta dagoeneko zahar berritzea babestuko 7 jarduketa finalista ditu. Kantu Gaztea beste behin protagonista izango da Nafarroaren eguneko kontzertu nagusian. Nafarroko Orkestra Sinfonikoa, Goi Mailako Musika Kontserbatorioko Orkestra eta Iruñako Ganbara abesbatzak emanaldi eskainiko dute. Nafarroko ospitale eguneak jada teknika berria erabiltzen du bihotzeko balbula jartzeko ebakuntza kirurgikorik gabe. Prozedura berritzaile hau aurrera eramateko aurrez ezarritako protesi mitralean disfuntzio larriarekin diagnostikatua izan den 80 urtetik gorako gaixo bati zain femoralean puntzio bat egin zaio. Sanferminetako talde bortxaketaren epaia hilabete barru ezagutaraziko dute.